Oindala 17 urte nire ilobak etorkizian esanez berekoak gehiagoak da nizutela hemen Hondartzan ekipo bat atea da. Nire betidanikan txikitatik hasita 35 urte arte hemen ibilia naiz. Eta ilusio itezian ekipoa gure izena hemen Hondartzan ibiltzea. Eta egia esan da oso gustua. Jokin arregi naiz, asti pinturetako nagusia, buru, azken finean hau enpresa bat, familiara. Bai, niri mitzat hemen dakaten mutilakin da, dakaten taldiakin poza izugarri eman diatet. Oso talde jatorra tokatu zait, oso humilak, eta behakin igande goizak momentuak zoragarri esaten dira. Arrauna da hainbat ere oso maitea dut, eta kiston poza mazian, azetea de josian, eta halako batean Jon Artolakin topatu nintzen kalian, da hitz egiten da hola, da gizute zerbait baldin bazute, da posible baldin bai hau, hor gaude. Bueno, sari hau ez nun espero inola, baina egia esan da ikustea. Agradezimento bat egon dela herritikan, ez da inundikan, eskertzeko gauz bat da, egia esan da poza hundi eman hau. Posible den bitartian lagundu da aurrea, kirola.